Begira, hemen dago zu triangelua, eta moten da, angelu hauze, aldea, eta beste hau, baina ez dakigu, ze angelu eratzen duen. Vale? Jakinda, hirugarren aldea honen gainean jausten dala, eta ez dakigunez zein dan bere tamainua, hemen ditugu aukera bat izango zen triangelu hau, vale? Eta bigarren aukera izango zen, jarretzen bauzu giraten, beste hori. Beraz, batzutan daude bi aukera. Vale? Gertalik ere, hauze angelua altuegie bada, ez egotea triangelurik ze. Alde honek, ez dau lortzen, ikutzen amengo aldea. Eta modu bakarra izango zen, triangelu bakarra egoteko da, triangelu zuzena danean, aukera bakarra dagoela. Beraz, normalean, olako datuak emoten direnean, hau da, bi alde eta beste eta bien arteko baten kontrakoa angelua, emoten badira, normalean beti pentsatu behar dugu bi aukera daudela, bata hau eta bestea beste hau. Vale? Egun egin ulatzen duzun zehatzik dauden aukera biak.